Irakurle euskaldunari. Badakit, entzunaz beste gabe, neskatz gazte bazen izea dagoela itxatxirik liburu honen aurrean, jardungo dutela zinuka ez gitzik, diotela bere artean, inoren lumaz jantzi nahi dudala belatxikiak, hau da, besteen beharrak hartu nahi ditudala niretzat. Ez dagikiola neskatza bati bururik auzitzea liburu ginen. Asko duela, gorua naiz jostratza zuzen erabiltzea. Nola nik zinezarako diet askori, euskeratu ditudala erdaldun jakitunak argitaratu diztuten ipuiak. Nolako arrotasuna berriz, latinezko hizkuntzarekin liburu honen asmoa agertzea. Horretarako, behar litzake jakitea euskera, gaztelania eta latinezko hiru hizkuntzak. Zein gauza zinez gaitza neskatza batengan. Nahi sinestu nahi ez, esan behar dut, gaztetxoan nintzela irakurrita saldu oin nituela Fredoren latinezko ipuiak. Hartu oin nuela atzegin guztiz handia entzunaz txakur, otso, azeri oiar, abere laboineko eta hegaztien hizketa alkarren artekoak. 8 urte nituenian, ikusirik nire neba edo nire anaia ikasten azizala gure osabarekin latinezko hizkerea, jarri jatazan buruan ikasi behar nuela nik ere. Hala, buruari nekeko gorrik eman gabe, loari bere orduak emanda, eta zigor zaugarriaren beldurrik ez nuela, jolaz ez bezala, irten nuen nire asmoarekin, Virgilioren hitz neurto eta apainduetan gozatzen nintzala. Edo zeinek daki, Esoporen ipui latinez eta hitz lotu gabeetan daudenak errezagoak direla ditzen Fredo eta Virgiliaren hitz lotuak baino.